Kaixo denoi, ikusiko dugu, orain, beste gunean, montatu genuen kuboa, soltatzeko ere, jakin beharko dugu. Orduan, ikusten duzu hemen, nola dauzkagun, erdian beti dauden bi laukitxo, bale? Orduan, laukitxo horiek hemen txiki bida dauzkat alboan, ez. Eta alboan, pieza luze horiek badauzkate, ez da ere. Horiek ez dira behar ditugunak. Behar ditugunak dira, ikusten duzu, gurutze badaukatenak. Gurutze badaukatenean, erdian badaude bi laukitxo. Orduan, bultzatu behar ditugu banan, lehenengoa ez da, hau ez da, ez da. Bigarren ere bultzatuta, ez du kasurik egiten. Honek, buelta emango diot. Eta azpitik, hirugarren ikusi duzuen nola mugitu den, laugarrena, ez da. Orduan, hirugarrena bultzatzen duanean ikusten duzu, pieza bat atera egiten da. Juhu! Orduan, egin behar duguna zer da? Egin behar duguna bultzatu eta hortik ateratzen ditugu bi pieza. Bale? Pieza bat eta beste pieza bat. Horretu dira bi. Bale. Orduan, orain egin behar duguna da hor alboan dagoen pieza hori bultzatu barrurantz. Bale? Bultzatu egin dugu eta etorri egiten da. Eta gelditzen den zulotik bultzatzen badiogu kanpora aterako da. Pixkat indarra eginda, ikusten dugu nola erraz asko atera den. Ongi, orain egin behar duguna da, hasieran bultzatu ditugun, ikusten duzu hor gelditzen dien laukibiak, bultzatuko diogu eta kanpora aterako dira. Eta hor, gelditzen den tokitik, aterako dugu pieza hori, eta barruan dagon beste txiki bat ere. Pixkat ateratzen dugu, begira, hortik tak, eta atera egiten da. Behin hori egin da oso erraza da desmontatzea. Buelta ematen diogu, goikua ateratzen dugu, barruan dauden bi piezak ateratzen ditugu, bat, eta azpian dagoen beste bat, bi, eta ja desmontatu dugu kuboa. Eta hemen dauzkan pieza guztiak.